hori da. Eo zingonakin, nintzak ez zuen medikiriki, eta ez bezutea laiten, gomakin bat nota zute, ba, gomakin. Gona, gutxikora bera, edadura hori. Eta mandala, danaren gainetik. Hortu, baldin badak azuen. Hemen, horrelako, hau, izan zen, birziklatza bat, eh? Lekitiarra batekin, egindako txaketa bat. Ba, imaginatu bit txaketa hau dakatela, ez? Hau, ez di joa kanpotik. Jende asko jartzen du bezala. Hau batzutan jendea jartzen du, hola, ez. Hau, di joa? Mantela, danan gainetik.